Ainoa, eharra liau dezu, ez da? Bai, Joseba, benetan, ze necesidade, ez geuk esan duen modu, nause bai izan baina guantxe bai etakola, zukaldarik onena, ez da Euskal Herrikua? Horea. Eta ze, gainea irrikitan engozate, ja puri-purian dana muntatuta, azteko prest. Eta kostatu da baina izan da lan bat, Joseba, benetan ez da dut, 50 zukaldari, hortxe, astero jota fuego gongo dizela, sekula Euskal Herrixan egondanik eta zukaldaritzan lehiaketarik handixena. Benetan? Zete inglau, 50 zukaldari. Zein baino zei joan bia. Zeto patuko dugu bertan. Bizkat esplikan gotut. 50 zukaldari ongo dira, astero, egongo dira, 53 amantal zuriekin, eta 7 izar amantal beltzekin. Kontu zer da. Saiatu beharko dira amantal zuria dakarrenak, saiatu beharko diz, amantal beltza eskuratzen. Ze finalera iristeko oso beharrezko izango da. Beltzak bakarrik iritsiko dira. Ai, estaz. Ai, ama, ze ona. Bueno, kontau. Nola azten da lehiaketa? A ber, nola azten da? Nola da hasiera hori? Ze kapazia eta kaso zuen berbatxeko talda bateak gauzak gelditu eta itzein, takeo jarraitu. Obeto, bai. Bueno, orduan, esango da, esan dut zutena, ez? Ba, finalera iristeko super beharrezko izango da amantal beltza aukitxi. Eta hartu duguz, amantal beltza aukiko dabe 7 zukaldarik, ez? Bakoitzak errepresentako da Euskal Sukaldaritzan alde bat, ez? Bata, izango da pastelero zu bezala, adibidez. Badaki gaina leitzarra, Bai, hori da, egoitz izango da bat, bueno, ze hor badago bebai genti, Josebaz lan etxen da bena, esan dute, ez du hartu edo zelako zukaldarixak ez diz izango konkursantik eta benetan izarrak dizelako, ez? Eta horiek orduan amantalakin hasten dira, eta zein behar da amantala lortzeko? Amantala lortzeko lehenengoko proba pasatu beharko da. Hau da, astero, 16 izango dira amantal zuridun aukeratuak, amantal beltza eskuratu alizateko. Eta platerik goxon asko, sinatzen da benak, eskuratuko du amantal beltza. Baina amantal beltzarekin gelditzeko beste proba batzu pasatu beharko dira. Eta nola biltzen dituzuean 50 zukaldari dana batea? Nola dijo historia? Bueno, Joseba, takatelako ekipo oso ona, oso fama, guztiak jota fogo lanin ibili dena, Euskal Herriko zukaldaririk onenak bilatzen, ez? Eta benetan ez datu danetik toparou. Danetik alderdi guztietakuk, eta bebai, zukaldari benetan famau isatik ez da nahi esan, ez, arzak baten lanetxi, edo zurekin lanetxi, zure obradoria lanetxi, ze badago bebai genti, amater modun da bilena, baina benetan nahi dan beste konkurso irabazitxak utizenak, eta onarte ez dizenak atrebidu ez. Etxeko handarren bate bai hor pulamentuakin, da, ez da? Bai, pixka danetitak hau, eta benetan erakutziko dabe gaitasune badakarrela, Michelin izarrak dakarren zukaldari modun.